Txaldeon, hor pantailan beste kaldean zauten denoi. Txaldeon, nora? Baita ze dire. Bueno, gaur esperimentazio pixkatin beharko deu. Bueno, pixkat esperimentatzeko hemen bion artean elkarrizketatxo bat, kafe baten bueltan edo egiteko asmoa eta ideako. Bueno, nora salbo Txalegria, bueno, zuetako batzuk ezautuko zue. Amaiurko maistra, hezkuntza mugimenduan, euskalgintzan aritua, nik esango baita ere aditua. Eta hoxe, a ber, zelkarrezketa egiten dugun gaur. Bai, bera Ibai Redondo Beitia da, bera ere euskalgintzako militantea eta hezkuntzako militantea, eta bidaidea ondar urte hauetan ez dala, hortzen, hezkuntzatik mundua konpontzen edo. Gaur pantaiatik, baina bestela askotan horrako elkarrezketa edukita, zorionez, eta elkarrekin esentik hasitakoa. Nik hori, azteko behintzate, galdetzeko, ba, hezkuntzaren inguruan hitz egiteko esan digute, eta pixkat bada hezkuntza pilpilean dagoelako, ez? Ze sentsazio edo nola ikustozu hezkuntzako egoera momentu honetan? Egoera, ez dakit, joan gintezke oso atzeraka ez dala egoera hitz egiteko, baina igual ondarreko urte begiratuta edo, eta gehiegi luzatu gabe, ba, ez dakit, eta beltz-beltza badakizu ez dutela maite gauza jartzia, baina baina, jontxo, gaurko egun honetara llegatu baldin bagara, biratu beharko genuke batzutan ahazten dugu perspektiba pixka batekin begiratzea, ez? Eta guri dagokigunean, hezkuntzari dagokionean, biztan dena da duela urte beteko, bi urteko panorama hezkuntzarena Euskal Herrian beltz-beltza zela. Gaur egun biztan da oraindik ere puntu beltzak badituela, baina oso lubakietan sartuta, oso autodefensa jarreratan geunden ez dala, eta hortik eraikitzea izugarrizko zailtasunak duz eraikitzeko, ez? Ze izan dira lehenago beste momentu batzuk badibez Lontze gogoratzen, ez? Zaitu orain, ez? Lontzearen zukongi gogoratuko duzu ere, bai. Lontzeari aurre egiteko garai hori non beste batasun bat edo ikusi zen, baina ondar urtetan bagen biltzen, ez? Neketan, ez? Eraikitzen. Eta nik uste sekulako egin ala egin dela, hezkuntzako eragile haunitzen aldetik, alderdi politikoek eta biztan da ere, bai. Eta, bueno, gaur bertze puntu batean gaudela. Batez ere eari begirakoan, Nafarroan, bueno, Nafarroan badirudi izan daitekela orain, ba, bertze hezkuntza akordio baterako edo pausuak abiatzen hasita daude, eta gero dago iparraldeko egoera guzi hori, bueno, orain garatuko duguna pixka bat, baina entzun, nola ikusti duzu? Ez dakit, igual, zuk utzitako aritik tiratzen, hiru lau urtez, oza, aurrekoan Save the Childreneko irakurtzen Twitterren, eta gero nahiko hola berak esaten zuen, oindala hiru lau urte ezinezko izango litzatekela bere ustez EAen segregazioan inguruan lortu dan akordioa, ez? Ze urruti zeuden garaiaretan posizioak, eta gutxienez parlamentuan, Gasteizko parlamentuan nola gerturatu dien posizioak, baino Save the Childrenek eta segregazioa gainditzeko ILP-ak planteatzen zutenen edukietara, ez? Eta, bueno, nik horretik, esaten nola ikusten dut panorama? Ba, nik ikusten dut ilusioz. Osea, batetik, bai elkartu izanga, Lontzerekin adibidez, baina izan dira elkartze batzuk oso kontra, ez? Madriletik bereziki, baina inkluso Parisetik erasoak datoz, eta pixkat erantzuteko, horretan ona gara, erantzuteko elkartzen ga, ez? Baina nik uste ja beste fase batera pasatzeko beharra oso handia da, ze hezkuntzako egoera, esan dut, ilusioz ikusten dutela, baina bai egoera nahiko gordina da, ez? Hitz egiten ginoan hezkuntza goia jota zegoela, eta goia jota baino gehiago ja gainbera hasita zegoela hainbat arlotan, ez? Eta nik uste dut, badagola beharra ez erantzunean bakarrik elkartzeko, aizketa eraikuntzan elkartzeko, ez da, bueno, nik ikustot hor pantaila bat pasatzeko aukeran gaudela, eta horregaitik ilusioakin, baina pantaila pasatze horretan ba, beharrezko dela parlamentuetan eta egiten dien adostasunetatik harutzago importantea dela komunidadea bera jostea eta zehatzea, ez? Gogoratzen duzu nola aipatzen genuen, ez, elkartzen ginenean duela bizpiru urte, hor mehatxu pila bat genituela buru gainean, ez, guk erraten genuen egazkinak hortzen badatoz, eta bitartean ez gara reakzionatzen ari. Eta zuk aipatzen duzu nik erabat ados, bizirautet eta resistentzia pila bat egin dugu hezkuntza gintzatik Euskal Herrian, ez, eta ordu zela
eraikitzen hasteko eta badirudi, bueno, hor, ez aipatu duzu ILP hori, baina daude gero ikasiren proposamena, eta Eusko Ikaskuntzak abiatutako bide hori, eta bueno, hor, badire, ez, aspalditik mugimenduak, eta nahi bat egiazki, ez, hori desberdinak, edo, ez, posizio desberdinetan egon garenon artean elkar ulertze baterako, eta bai, baina ere optimista nahi zentzurretan, bai. Eta nora, perspektiban jarrita, bale, hau da ez, pixkat hezkuntza daukagun panorama, baina noruntz goaz, nola iritsi beharko ginak edo? Bai. Joni haunitzetan erraten dut, batzutan, hain zuzen ere, bizit, autet, erresistentzia posizioietan, jokatu izan dugula, ez, elmugan bageunde bezala, ez, ondarreko geltokian bageunde bezala, eta inondik ere ez gaudela, ez. Hezkuntza sistema buru jabe bat, helburu dugun ondako, publikoa izanen den, euskalduna izanen dena, feminista izanen dena, ez, biztan da oraindik ere hauniz dugula ibiltzekoa, ez? Hauniz dugula ibiltzekoa. Beraz, bueno, hori dena, ez? Eraikitzen segitu beharko dugu, ezin gara loarkatu, segitzen dugu Madrildik eta Paristik agintzen dizkiguten hezkuntza sistemaren pean, eta hori, beraz, haunitzetan erraten da, ezin gara gelditu alako egun baten esperuan, ez errateko orain hezkuntza sistema propio bat dugu buru jabea, ez hori eraiki beharko dela, prozesu baten gizara ulertu beharko dugula, ez dela gaurtik eta atzotik eta duela nahi baduzu mende batetik hasitako prozesu bada, eta oraindik hortik tiratu beharko duguna, biztan dena da, ba, helburu horretan, ez, hezkuntza buru jabe, sistema propio buru jabe bat izan arteko bide horretan, eta bide horretan gainera aliatuak behar ditugu. Eta aliatuak nik aurkitzen ditut alde guztietan. Herriko parkean eta ondoko ikastetxean, oezigunean, dena delakoan, eta bar. Eta hoien denekin, ez, egin beharko dugu konfluentzia bat, eta batasun bat, eta hortora borrokatu, ez. Euskal Errepublika batetara llegatuko gara ere hezkuntzatik tiratuta, eta hezkuntza sistema propio baten ez soka horretatik tirak asegitu beharko dugu. Nik hemen igual, lehengo puntua jarriko nahiko nahan, ez? Nik uste, iruditzegat batzutan astu iten dugula hori, ez? Jarraitzen dugula Espainiar eta Frantziarako hezkuntza sistemaren menpe, jarraitzen dugula kapitalismoan, heteropatriarkatuan, da gainera hezkuntza bereziki dala hoiek guztiak bersortzeko tresna bat, estatuentzat bereziki, eta estatuen atzetik dauden aparatu guztientzat, ez? Eta lehen zaten zinuan, beste egazkin horiek, ez? Egazkin horiek, guk egazkin eta izatea egonean, Gernika bombarratu zutenen egazkin horietaz ari ga, ez? Eta zoritxarrez batzutan azten dugu, ez? Kontestu honetan, bai gu oso ondo gure parkeak, gure eskolak, gure eraikuntza, ja, baino hezkuntza horien menpe dago, ez? Eta horien dela bir urte ikusten ginoan, bai, eske, hola da, ez, egazkin horiek pilotatzen zituzten horiek Madrilen agintera heltzeko arriskua zegola, eta gaur egun ere hor gaudela, ez, eta nik uste importantea dela, hezkuntzako panoramari begiratzerakoan, kontziente izatea, tresnak ez daudela gure esku. Baldintzatuta, oza, futbol zelaia eta markoa ez dugula bujartzen, beste gauza da, baldintza hoien gainetik, marko inposatu hoien gainetik, hezkuntzatik eta herritik zer egiten dugun, ez? Euskal hezkuntzagintza hori, eraikuntza prozesu hori nik beti definitzot desobedientzia eraikitzaile bezala, ez? Bakigu hau dala markoa, bakigu joko zelaia hau dala, baina askotan ere gure parkeetan, gure eskoletan, porque hezkuntza ez da bakarrik eskolan iten, eh? Nola hori? Hezkuntza eskoletan ere iten da zerbait da, ez? Eta nik uste dut eraikuntza prozesu hori badala beste beraiena deseraikitzeko prozesu bat ere, desobedientzia egiteko, eraikitzaia egiteko prozesu bat ere, eta zukeat ezinuna, ez? Osea, bista oso urruti jarrita, baino, hori ez orain, herri urratxekoen zapatila horiek jantzi, eta urratxez urratxe egin beharreko prozesu bat. Oide, oide, bale, joko zelaia momentuz beraiek ematen digute, baina hor barruan, ez, baloia zulatu edo zertara jolasten garen, hori bai gure esku dago, ez? Akaso noiz bai lertzeraino joko zelai hori, ez? Eta hori da, ez dezagun ahantzi, hori da, aipatzen zenuenaren aritik, kolonial sortu zirela edo helburu kolonialista erabateko batekin sortutako hezkuntza sistemen baitan ari garela oraindik ere, hori, biztan dena da,
biztan dena da, sekulakoa ere ekarri dutela. Ez diot hori uko egin, nola egingo diot maestra baina, ez? Baina Paris eta Madrilen helburua beti izanen dela, eta erakusten ari dira, sortu zirenean bezalaxe frantzez iraultzata gero, gaur egunean ere bai erakusten ari dira, beraien helburua oraindik ere badela, garai hartan erraten zuten bezala, aurren buru eta bihotz xamurretan aberriarekiko, alegia, haien aberriekiko maitasuna ez hartzia, edo ezakit maitasuna hor txertatzia, ez? Eta bidorretatik erraten nuen gaur den egunean oraindik ikusten dugun zerbait dela, ez? Bertzeri gabe iparraldean molak, legean konstituzionalak, legearen ondorioz konstituzionalak ebatxitakoak gogoratuko duzu zuetako aunitzek, nola duela, ez, lehengo uztailan ekinka larrian jarri zuela zehaskaren proiektu osoa ere bai, beraz, Ipar Euskal Herrian murgiltze ereduan edo euskaraz osorikan ikasteko aukera bakarra ematen duen momentu honetan sarea, ez? Eta bueno, hain urrunera joan gabe ere bai, bueno, hain urrun, ez edo, ez hori hegoaldeari begira, hegoaldean momentuz ego Euskal Herrian ez dugu ikusi, baina hortxe dugu Katalunia ere bai. Eta hor, ez, tribunal, nola da, goren horrek, justizia banatzen duten sistema kolonialista horiek eta patriarkal eta kapitalista horiek, ez, erabaki dute ez dela legezkoa, ez bada uneko 25 gazteleraz egiten, ura eta bertze, eta Katalunian dagoen hori, ego Euskal Herrira biztan dena edozein momentutan etorri daiteke ere bai. Beraz hor gaude, eta mehatxu horiek hor daude, beraz ahantzi gabe, Joko Zelai horren barruan bada ere, pelota guk hartu dezakegula eta zulatu, edo erabaki futbolean beharrean ez daki zertan arituko garela, ez. Nora, igual, sentsazioa askotan, ez? Euskal Hezkuntza Agintza, hori, zuk asmatutako ditua da? Bai. Euskal Hezkuntza Agintza, ez? Sentsazioa, zuk liburuan, ikarri dugu liburua pixkate, promozioiteko eta norari, ez, liburuan aipatzen duzu Euskal Hezkuntza Agintza aspaldi hasitako prozesua dela, eta gero nik aldi bera esatu Kataluniako entzunda, edo hemen ere, joan pasain ikasturtean zehaskarekin saiatu ziren egiten entzunda, eta etorriko diren eraso guztiak kontuan hartuta, Euskal Hezkuntza Agintza aspaldi hasi izan, baino etengabe arrisku hori atzera pausuak emateko, ez? Piskat, Euskal Hezkuntza Agintza bera nola hasten da, noiz hasten da, nola, ba, bai, momentu bat? Oso zaila da erraten, ez? Igual, bai, bueno, ni asteko nik asmatutako kontu bada, zen nazio gintzaz, eta herri gintzaz, eta hitz egiten den bezala, nire hausnarketa iratzarreko gonbidatu nindutenean, liburu iraztera hori zen, ez, ba, prozesu baten gizara begiratu beharko genukela, eta badagoela Euskal Herritik hezkuntza, gure hezkuntza sistema propio eraikitzeko nahi bat, arronta aspalditik datorrena. Nahi bat eta praktika bat biztan dena, ez bakarrik nahi teoriko bat, hori praktikara eraman da. Eta eraman da, eta nitzetan erraten dut, ze errelato eskasa egin dugun guzi horrena, eta ze epika gutxi eman diogun horri, ez, eta gaur den egunean, euskarak dauzkan, bueno, oraindik ere, ez, ba, zulo edo utxune guztiak barne, baina gaur den egunean, hainbertze eta hainbertze Euskal Herritar Euskalduna bagara horri eskerrak den. Edo Euskalduna bakarrik, ez bakarrik hizkuntzaz Euskalduna garrilakoz, baizik eta oraindik ere badakigulakoz gure mapa zein den eta zein den gure helburua, ez. Eta hori, bueno, atzera eginda, ba, normalki bai ikastolen sorrera hori, eta bueno, referente batzuk bai baditugu, ez dala, ba, Elbira Zipitri eta gizakoak, baina hasten zara, historian arakatzen, eta biztan da nire naiz historialaria, ni pedagogoa naiz, baina historian arakatzen, eta salseatzen, eta ikuste duzu, frantzez iraultza oraindik gertatu ez delarik ere, uztarrozen erronkarin, maestra euskalduna zela. Eta are gehiago, maestra hura retreta hartzera doanean, udalak eskatzen diola orduko diputazioari edo Iruñari, eskatzen dio, ez hemen igorriko duzuen, ze handik igortzen baitziren, ez? Eta, bueno, berdin Gipuzkoan, Bizkaian, Araban, iparraldean desberdintxu da, baina. Eskatzen dio, ez onat bidaliko duzun maestra, euskalduna izan dadila. Euskalduna izan dadila, ze gure herriko neskatuak, neskatuen maestra zenura, neskatuek ez dakite bertzerik, euskaraz baizik ez dute egiten.
Eta ala eta guztiz ere maestra saiatu izan denean gaztelera zerbait irakurtzen eta idazten irakasten neketan lortu du emaitza onik, ez? Beraz, eta astentzara begiratzen eta horrela doa 18, ez 19, 20. Mende osoan zehar, bai? Eta gero dago unitzetan aipatzen dudana eta niretako sekulako ez dakit gaitasuna, proiektzio gaitasuna erakutsi zutelakoz 1918 Oñatin Eusko Ikaskuntza sortzen denean, hor Eusko Ikaskuntzan begiratzen baduzu pixka bat eta akta zarretan eta bar arras-arras hasieratik bazuen hezkuntza bere kezken artean, beti izan da hezkuntza Eusko Ikaskuntzaren kezketako eta hildoetako bat. Eta orduko kongresu horretan Luis Leizaldek erraten du premietan behinena hezkuntza dela herri honetan, 1918an, Euskal Pizkundearen eta garai horietan gutxi gorabehera kontestu horretan gaude, eztala. Premietan behinena erraten du. Ta begira premia badituela herri honek, eztala. Eta erraten du hain zuzen ere premietan behinena delakoz, neketan espero dezakegula Madrildik edo Paristik etorriko zaigunikan gure herrien gure herriaren beharrei erantzunen dien hezkuntza modu bat, ez? Hezkuntza euskaldun bat, euskal kulturaren transmisioa egingo duena, eta bar, ez? Eta beraz, aspaldiko kontua da. Claro, pasada mende bat, eta erratu zu, Jontxo, oraindik niretzako behintzat premietan behinena da hezkuntza, eta oraindik ez da bide hori akitu, baina biztan da bidean gauza honditze egin ditugu, ez? Eta hori da. Bai, esango nan, premietan behinena dela guretzat, eta evidentemente estatuentzat ere ez. Eta, bueno, nik usto gainera, mugimendu iraultzaile askotan hezkuntzari kriston garrantzia eman jakola ez. Ez da bakarrik Euskal Herrian eta guk hezkuntza jarri dugula premia bezala estatuek ere, eta mugimendu iraultzaileek ez, ba, Kubakoa bera da evidentzia bat ez, guretzat askotan bebai, gure hezkuntza eredu bikain hori imaginatzerakoan, Kuba ere erreferenteetako bat bezala hartzen dugu, nahiz eta urruti egon, eta baina bebai erreferentea zentzu horretan, ez? Hezkuntzari ze garrantzien baten dutzen, ez? Edo Finlandia bat ze garrantzien baten dutzen, ikuspegi abertzaletik, iraultzaietik, hizkuntza berreskuratzeko zeatik, eta nik horra azpimarratuko neban, hori, esan duzu ez, 100 urte hauetan indako lana, ezke, dare datu batzuk diela, frankismo garaian aztendik ikastolak montatzen, 60. Hamarkadan dozenaka ehunka ikasle gutxi ikastoletan eta frankismoan oraindik 75ean ja 100 ikastolatik gora montatua gen euskan, ez? Da nik ustot euskal hizkuntzagintzak mugarri batzuk oso potente ditzula, bereziki hizkuntzakin eta kulturakin lotuta, inkluso ikuspegi pedagogikotik ere ez ga izan azkenak, ez? Osa, usta, Euskal Hezkuntza Egintza prozesu horretan estatuen eta Elizarena, bueno, Elizarekin loturak ere ditugu, ez? Gure kontra esan txikia hundi horrek hor daude, ez? Baina ez gaizan sekula ere, Euskaldunetaz askotan esaten da, ez? Ez garela inoiz lehenengoak lekutara iristen, baina igual azkenak ere ez, ez? Eta ustot, mugarri potenteak jarri diela, ez bide horretan. Bi gauzatxo, aipatu dituzunetatik. Osatzearen edo, ez, Fanon eta Milcar Cabral eta Freire eta kontestu horretan, ez, 70. Eta prozesu iraultzaile dekolonizatzaile hoien guzietan, sekulako garrantzia eman zioten hezkuntzari. Eta erdigunean jarri eta sekulakoa eta haiek erraten zuten, dekolonizatu behar zirela biztan da lurrak, baina baita buruak ere bai. Eta metropoliek, ez dala, erabiltzen zituztela hezkuntza sistema gure burua kolonizatzeko. Eta hori da nik uste dut gaur egun berreskuratu beharko genuken idei bat. Ze hor erla xatzen ari gara, eta nik uste tensio hori mantendu beharko genukela. Eta ohartu ez, eta errepasatu berriz Freire, eta Fanon, eta Cabral, eta orduko, ez? Eta bueno, eta gero ora, hoiei segida eman dieten bertze mugimendu iraultzaile batzuk, ba, Black Pantherseko ezitzaileek, ba, Bell Hooks bat adibidez ez, kasu handia egin die teoria guzi horiei, o planteamendu guzi horiei, balio izan diolako ez, horre guziari ez, buruen dekolonizazioaren idei guzi horri gehitu dio biztan dena, ba, intersekzionalidadean begira da hori, edo feminismoarena gaur egun igual inbrikatze ez edo hitz egingo genuke. Hori alde batetik, eta gero aipatu duzu zertzen bestea. Abai,
nola ez lehenbizikoak izan ote garen, ez garen izan edo eta aipatu zu ikastolak eta bueno, horri gehituko nioke bertzin plus inflexio puntu garrantzitsua delako 77an bueltan desobedientziarik eta aski potente baten ondorioz dereduak nola sortzen hasten diren garaio hortan udal publikoetan eta gisa horretara eta gainera bueno, hor diskursoari elementu berria gehitzen zaizkio, ez? Eta euskarak nola elikatu duen ere bai, ez, euskal hezkuntza bat egin behar izate hori, transmititu behar izate hori gure hizkuntza, gure kultura eta bar, nola bueno, ariketa horretan eta balioetzigunez ordura arteko ereduak nola hausnarketa ariketa kritiko horretan gehitu zaion gainera arrasasiratik Elbira Zipitriak eta garaio hoietan ja ezkidetzaren gaia eta metodologia kritikoak edo aktiboak edo aurra ez dakit o ikaslea ez subjektua zela aitortzen duten planteamendu, ez psikologiaren planteamendu eta pedagogiaren planteamendu guzti horiek nola ekarri diren. Eta ordan kuriosoa da, kuriosoa edo nik uste dut aski interesgarria, ez? Ikustea nola premia horrek, ez, guk asmatu behar izatea gure hezkuntza gintza horretan, ez? Nola elikatu duten batak bertzea. Eta egiazki izan dira eredu, ikastolak eta dereduak eta bar dereduak adinez sare publikoan, udal publikoan edo publiko autonomikoan berdintzait, edo zehaskan iparraldean eta bar, nola izan diren eredu, ez, asteontako berria da, ez, frantziar estatuko lizeoriko erena Etxepare dela, ez dela, eta Etxeparetarrek erranen dizute ez dela lizeoriko berena kalifikazio onak, emaitza onak ateratzen dituztelako ez beraien ikasleek, baizik eta beraien ikasleek elkartasunaz eta Euskal Herriaz eta anistasunaz eta feminismoaz eta oso jarrera kritikoa eta aktiboa dutelako, ez? Eta horrei dena nolabait elikatu da ez gure herriaren premien erantzun behar horretatik, ez? Eta oso interesgarri iduritzen zait, bai, bai. Eta aizu, horren nik zuri galdetuko dizut arrakalei buruz, ez? Pixka bat, ez? Arrakala batzuk ere osortzen dira, ez? Ba, euskaran, kulturan eta pixkatari garena, ez? A ber, nik ustot, esaten ginuna, ez? Badagola, hezkuntza jendarteari oso lotuta dago beti, ez? Eta jendartean daren beharrei erantzutea. Nik ustot, hezkuntzak erantzun behar dutzala medioari, ez da, ze hezkuntza da ona, pues, momentuan dauden beharrei, eta, bueno, perspektiba batekin ere erantzuten diena, ez. Kanpora begira jarri zanean, nik goratzen duda batean, aukereukin nola, Movimiento Sin Tierraren hezkuntza sistema Brasilen ezagutzeko aukera, ez. Eta nola, beraien premia, gure premia, bereziki hizkuntza da kultura dan bezala, beraiena lurra zan, ez, nola, hezkuntza sistema oso bat antolatzen duten lurraren inguruan, ez? Hasi aur txiki txikietatik, lurrari oso lotuta eta lanbidezik eta unibertsitatera arte, ez? Ba, beraien ingeniero agronomoak edo lurra landuko duen pertsonekin, ez? Da nik uste gure kasuan ere erantzunak ematen joan garela hizkuntzarenari, kulturarenari, bakigu gutxi gorabehera zerrin berdan, ez? Hor mugarri bezala ikastolena eta eskola publiko euskaldunena jarri dugu, euskal kurrikulumarena ere, baina arrakala berriak ere sortzen dira, ez? Sortzen den bezala erronka berriak, eta nik uste dut gaur egun digitalizazioarena edo klase sozialen arteko zatiketa hori edo segregazio mota diferenteak ere, ba, erronka berriak jarri dituztela gure mahai gainean, ez? Hizkuntza da kulturarena galdetu dozunean, ni euskarako irakaslea naiz eskolan, Urnietako eskolan, eta ba, ikusten duguna da erronka berriak, ez? Eta ikaslei galdetzen diezuenean, eta zerrin behar da, ikaslek beraien buruari asko galdetzen diote, zergatik hitz egiten dugu horren beste gazteleraz? Ez, beraiek ere kezkatuta daude bere ikasle asko, zergatik hitz egiten dugu horren beste gazteleraz? Ez? Eta nik uste dut mundu globalizatu hori, horri gehitu zaiola laugarren dimensio bat, ez? Eta dela, digitala edo beste mundu hori, ba, Netflixen egiten da asko, baino sare sozialak, TikTok, beraien gamerrak die asko, eta beste mundu bat guk ikutzen ez genuena
ikutu egula, ez? Eta arrakala hori, hizkuntza eta kultura arrakala, oso urte gutxitan, ez? Irakasle edo hezkuntza ari garen denok ikusi dugu, ez? Oso denbora gutxian, 4-5 urteetan nola arrakala hori haunditu dan, ez? Eta gertatzen da aldi berean Euskal Herrian, Galizian edo Katalunian. Eta imaginatzen dut, Euskal Herrian, Galizian eta Katalunian gertatuan bezala, hizkuntza eta kultura minorizatua euskaten leku guztietan, ez? Erronka berria daude, ez gara estatuak, gainera, erronka berri horiei erantzuteko ez daukagu behar beste tresna, eta arrakala horiek haunditzen doaz, ez? Hizkuntzarenekin dago kezka haundia, eta kezkatzekoa da, baina ni kulturarena era aipatuko neban, ez? Ze oindala urte batzuk, ez, Jules Ferry, ez, Frantziako hezkuntza sistemaren aita bezala definitzen dena, esate zuen, ez? Testuinguruen kontrola duenak kontrolatuko du hezkuntza sistema, ez? Bien, oraindik ere asko erabiltzen dira testuliburuak eskolan, nik esango nuke gehiegi, baino orain esan daiteke testuliburuen kontrola eta tresna digitalen, interneten, sare sozialen kontrola duenak kontrolatzen dutela neurri batean hezkuntza. Ze hezkuntza ez da bakarrik eskola, etxea eta kalea ere bada, ez? Eta gustot kontrol horretan kapitalak kriston gola sartu digula, heteropatriarkatuak kriston gola sartu digula. Ikusi besterik ez dago, atzo eren egun, Will Smithen zaplasteko horrek gure eskoletan eta eukidaben eragina, ez? Debate hori, zaplasteko hori ondo eman dago edo gaizki eman da dago. Evidentemente, niretzat gaizki eman da, ez? Baina debate hori gaur egun, egon alza, kurso guztia, eskidetza edo pedagogia feminista lantzen, eta zaplasteko batek hankasgora botatzen dizu diskurtso guztia, ez? Ordan arrakala hoiek daude, arrakala hoiei aurre egiteko mundua oso azkar ari da aldatzen eta hezkuntza oso polikido aldatzen, ez da. Gu esan eta esan ari gara, ez dela aukera bat gauden lekuan gelditzea, ez? Eta guk ere erantzun berria behar ditugula arrakala hoiei erantzuteko. Nik arrakala hizkuntza da kulturen arrakala aipatzuet, baina badaude beste arrakala batzuk, ez? Ez dut, nire ez izango arrakala heteropatriarkatua sortzen arrakala edo teknologian arrakala, igual zu ni baino bastante gehiago kontrolatzen oso. Bai, eta gero dago ere, bueno, testu liburuan eta aipatu duzu eta orduan etorri zait burura 1924ean berriz banoa atzera, Eusko Ikaskuntzaren aktak hor hezkuntza batzorde bat dago, eta hor ari dira dagoeneko horri buruz eztabaidatzen. Testu liburuak behar ditugu, baina Euskal Herriaren gure begiradatik egindakoak, eta urat abertze beraz, bai, hori da modu bat, ez, privatizatzeko eta kontrolatzeko, biztan dena, kontrolatzeko hezkuntza. Testu liburuak eta eremu digital guzi hori. Eta jake galdetu didazun, eremu digital guzi hori, gainera, baditu nolabait ere, bi larritasun edo bi gaitz handi, ez, guretako edo kezkatu beharko gintuzketenak. Batetik, argitaletxeak, leno paperian, modu analogikoan egiten zituzten produktu horiek berak, ez? Beraz, non Euskal Herriko mapa hori berriak ekarri zuen lan bat interesgarri horri buruzkoa, non Euskal Herriko mapa desagertuta dagoen, non Euskal Kulturaren erreferentziarik apenas dagoen, eta barez, hori orain arte modu analogikoan egiten zena, orain pasa dute formato digitaletara, ez? Eta gainera ari gara horren truk ordaintzen. Ordaintzen horren truk. Baina gainera ez dakit, hori ez bertze tuerkari bertze buelta bat emanda, gainera formato digitalera pasa diren testu hoiek eta begirada hoiek, ez? Euskal Herriarenak edo Euskal Herria ezabatu nahi duten begirada hoe gainera eskolaratzeko erabiltzen ari ditugun tresnak. Eta tresnak dira Googleen gailuak eta Microsoften plataforma eta Googleen suita eta ora eta bertze. Beraz, software eta hardwarean ere sekulako ez dakit gola deitu, ez? Leheno futbola zitzi baitugu zerbait aipatu behar da. Sekulako gola da eta gainera pandemia ez geroztik etorri dena, baina sekulako abia danez kapitalismo kognitiboaren ez azkeneko, ez dakit, reduktoa edo zer gelditzen zitzaion oraindik konkistatzeko, ez, o negozioan on egin, eta erabaki dute, aspaldi erabakita dute, hezkuntzan esku sartu behar dutela, batetik, Thatcherrek ongi erraten zuen bezala, gure bihotzetara ailegatu nahi dutelakoz,
eta bertzetik hor negozio orako esparru bat ikusi dutelakoz. Eta hori privatizatzeko bertze modu bada, sekulakoa. Patriarkatuarena niretako ezin da ez publiko buru jabe, ez, edo bati buru solas egin patriarkatuaren zerbitzura lan egiten ari duten hezkuntzen baitan ari garen bitartean. Biztan da hori ere hautsi beharko da, baloia barrutik, kanpotik eta aldean toki guzietatik, baina ezur muinetaraino sartuta dago patriarkatua, eta ez bakarrik emakumeen biografiak ez direlakoz biztaratzen, baizik eta antolaketa bera, ez, botere harremanak eta espazioak nola antelatzen diren, eta nola diren gure arteko ez, ze posizioa daukan ikasleak, zein dozentia ez den hezkuntzako langilea, hor bizitza, hezkuntza bizitza edo eskola bizitza sustengatzen ari diren bertze langile guzti horiek, ze presentzia edo ze balio ematen zaion komunitateari, ez gurasoei, atea zaratagoko eskola komunitate guzti horrei, edo inkluso, ez dakit, edo, bueno, sektore feminizatu bat gara, prekarizatu bat gara, are gehiago 0-3an ari baldin bagara, edo sukaldean ari baldin bagara, baina horiek denok egiten dugu hezkuntza ere, bai, ez? Beraz, bai, eta, bueno, arrakala pila bat, eta biztan dena da, ez bertze segregazio larri hori, ez? Desegregatzeko herri estrategia bat behar duena preziso herri honetan. Eta da, bueno, ba, jatorriarekin, eta egoera sozioekonomiko zaurgarrienean dauden aurrek, ez, edo pairatzen duten hori, pairatzen duten biztan da, ez da kasualidade bat, utzikeri baten ondorio da, eta gauza hori, modu batera egitearen ondorio da, ez? Eta hori ere kontuan hartzeko, ez? Herri estrategia sendo bat behar da, baina erabat integrala izango dena, eh? Ze batzutan, bueno, neurriak hartu daitezke, zuzentzaileak, konpensatzaileak batzutan, baina horrek behar du sakonetik esku hartze potente bat behar du horre denak. Eta kontuz gainera, ze batzutan iduritzen zait, entzuten ditudan planteamenduetan, ezote garen egiten ditugun planteamenduetan batzutan asimilazioaren eskemetara jotzen, ez? Gure borondate on guziz, baina nik uste dut haiekin baino, edo haiendako baino haiekin egin behar den planteamendu badela, eta oraindik hor urratsak ematea falta zaigula, baina, bueno. Eske askotan hitz egitego, ez? Haiek eta gu, ez? Eta nire eki bertena da, gu bat, gu, ga, ez? Aurrekoan, entzun nion, ez dakit nire entzun nion? Hitz egiten, labetik antolatu genituen oindela urte bete edo Gasteizen segregazioan inguruko jardunaldi batzuk, eta basegon ume hijito bat, eta eskola oso segregatu batean ikasten zuen, eta berak esaten zuen, euskaldunik, berak ume euskaldunekin etzeukala harremanik. Nola ume euskaldun? Euskaraz ikasten zuela, berak dereduan, baina ume euskaldunekin etzeukala hori, harremanik, ez? Eta nola ere ikidugun zerbait oso faltxoan, ez? Ume hijito hori, nire alaba bezain euskalduna eta euskal herritarra da. Baina nola eraikitugun harresi batzuk, sistemak eraikitugun harresi batzuk, eta horrek eraiste asko kostatzen ari zaigun. Ze batzuk, esaten dute, harresi horiek desera ikitzea eta botatzea oso erresa dela, eta nik izango nuke bastante komplikatu, ala ezuk esaten zinuna, ez? Hezkuntzan dagoen segregazioa ez da hezkuntzan sortu. Eta hezkuntzan dagoen hizkuntzarekin edo kulturarekin edo euskagun beste arazoak dira jendartean dauden arazoak eta konponbide integrala behar dutenak, ez? Hezkuntzak eman behar dizkio, eman behar dituen erantzunak, baino segregazioa aldin badago, nire ustez da klasismoa badagolako, arrazakeria badagolako, kapitalismoak biziri dagolako, eta haue guztiak gainditu nahi baldin baditugu, eraldaketa eta iraultza hezkuntzan egin behar da, baino gehiago izan behar da, ez? Adibidez, orain esaten denean, ez, hezkuntza akordio lege berriek aber konponduko dituzten arazo hauek, eta nik esango nuke hezkuntza lege eta akordioak alik eta honenak behar ditugu, baina bi problema dauzkagu. Bat, mugatuak dira, estatu gure herria zapaltzen duten berriz noa, sistema kapitalista berreraikitzen duten, klaseen sistema berreraikitzen duten, klase sozialak berreraikitzen dituzten sistema batzutaz hitz egiten ari ga, orduan nekez
akordio instituzional edo lege instituzionalik onenak ere ez du bermatuko gaur egun eskoletan edo kalean dauzkagun arazoa konpontzea. Horrek ez du esan nahi ez ditugunik behar alik eta akordio eta lege onenak, ez? Baino usto kostintik izan behar garela, eske entzuten da, ez? Bueno, batzuentzat papera da ona eta beste batzuentzat esain ona. Baina bermeak non daude? Eta guk esaten eta nik uste dut esan behar dugula, ez bermea gu gara izatekotan, ez? Paperak behar ditugu, legeak behar ditugu, akordea behar ditugu, tresnak behar ditugu, dauzkagunak baino hobeak. Nik uste dut lortuko ditugula dauzkagun baino tresna hobeak, baino guga, ez? Bermea hezkuntza mugimendua da. Guk akordio eta lege berriek ate batzuk irekiko dituztela, baina guk pasatu behar ditugula, ez? Eta zuke esan dozu, ez? 100 urtetako prozesuak erakusten digu sekula ez ditugula euki legeak alde, kontrara, oso kontra euki ditugu, eta gai izanga bidean aurrera egiteko, ez? Baina aldi berean uste dut daukagun potentziala dela ondo antolatu eskero potentzial hori emankorragoa izan beharko litzatekeela, ez? Porque bai, indogo Euskal Hezkuntza Agintza, baina esango nuke 93tik ona Euskal Hezkuntza Agintza hori modu antolatuan auzolanean elkarrekin egin beharrean baino askotan elkarren kontra indegula parean estatu bat eta sistema bat eduki dugunan, ez? Da nik gustot arrakala hauek konpondu nahi baldin baditugu ez dakit, dikotomia hori eta sokatira hori ezin dugula gure artean antolatu, baizik eta estatuei eta aurreiteko behar dugulaz. 93ko legea EAen, Nafarroan eta Iparraldean. Hoi ere ez naiz eta horren oi hartzunak, bueno, baditu ondorio batzuk ere bai. Bai, segregazioarena, bueno, aipatzen genuen segregazio horrena ez dela, biztan da ez dela hezkuntzan sortu, eskolan sortu biztan da, nabarmen, baina aldi berean biztan da ez diogula, ez beste aldera begiratzen al, eta bueno, erronka sekulakoa dela. Eta herri hezitzailea ez dugu aipatu orain arte begira. Hola, auniz maite baitugu zutabiok herri hezitzailearen eta planteamendu guzi hori, ez aipatu baituzu, ez, ardura guziona dela, eta biztan dela neurriak hartu beharko direla, eta ez, aunitzetan pensatzen dut nik ere bai, ez, pertsonok, ez, jatorria dena delakoa dugularik ere, bueno, sare batzuk behar ditugula, eta ez naiz ari sare sozial digital horiei buruz, ez, bakarrik. Behar ditugu ere, bueno, sare analogikoak eta presentzia, orain presentziako horiek, ez, beraz, eta baditugu, normalki beti bilatzen duzu, ez, azkenean animali soziala gara, eta bilatzen ditugu sare horiek, babes horiek, ez, babes horiek gainera ohartu garena pandemiaz geroztik areta gehiago, zaintzen nauten sareak direla, ez falazia, ez kapitalista horren aintzinean ubadakigu, ez, individualk ez garela deus, baizik eta taldea behar dugula, eta taldearen zaintza hori ere bai, ez. Eta orduan, bueno, ez dakit, ba, sare horietara zabaltzeko eta sare horiek nahi baldin bada ez txirikordatzeko sekulako potentziala ikusten dionik herri hezitzailearen eta planteamendu guzi horri non implikatzen diren hezkuntzarekin zer ikusia daukan guzian, bale, hezkuntza komunitatea modu zabalenean ulertuta, baina implikatzen da zergaitik ez euskalgintza, eta implikatzen da mugimendu feminista, eta udala, eta ez dakit auzolkartea, eta bar, ez? Eta, bueno, orduan begiratzen diogu, orduan bai modu asko zer integralago batean, ez? Eta gero daude, hain gutxitan aipatzen diren bertze arrakala eta segregazio horiek, ez? Eta dira zer ikusia dutenak adibidez desgaitasunekin, eta kapitalismoari funtzional etzaizkion gorputz hoiekin, ez, hor gertatzen den guzi hori, eta ez dakit, 93ko legea sortu zenean oreaen normaltzat joko ote genuen, baina gaur egun badakigu inondik ere ez dela onargarria sexuaren arabera segregatzen duten ikastetxe hoiek diru publikoz, bueno, nik debekatuko nituzke zuzenki, baina diru publikoz hori hornitzea, hori onartezina da, ez dakit, sikera giza eskubideen planteamendu batetik begiratze utxakin, ez? Eta ez dakit, hainbertze gauza oraindik, konpontzeko. Aipatu duzu, Ibai, legea, ez?
akordioarena eta ez pixka bat horrek, bueno, tresnak ematen dizkigula, ez pixka bat gauza zuzentzen hasteko edo. Bai, nik uste dut zein dela dexente azkenengo asteetan akordean papelak bereziki sortu dien arrakala handi horiei nola erantzun, ez? Nik uste dut badaukagula eta ausara zuari lapurtuko diot aizkorrira jo nahi dugu, ez? Bueno, igual iparraldekoen kasuan larrunera izango da eta nafarren kasuan ez da hiru erregen mailara edo bueno, eta denok mendi berdinetara eta iruretara igo beharko ga, ez? Nik uste dut hezkuntza akordioak bereziki aukera ematen duela kanpamento base bat lortzeko. Osea, ezker abertzalentzat hezkuntza akordio hau ez da azkenengo helburua, baina bai da oinarrizko kanpamendu hori jartzekoa. 83ko legeak EAen sinatu zen, baina nik uste dut Euskal Herri guztian eukizula eragin negatiboa. Gainera, evidentea da, Ezker Abertzale, PSOEk bultzatutako lege bat izan zela, eta Ezker Abertzalea hortik kanpo gelditu zela. Eta gero 30 urtetan, ba, ze triskantza eragin duen horrek, ez? Hezkuntza akordioaren inguruan hitz egin da, eta asko hitz egin da, ea zenbat balio duen hizkuntzarena konpontzeko eta zenbateraino ez, zenbat balio duen segregazioaren gaia konpontzeko eta zenbateraino ez, zenbateraino balio duen eraldaketa pedagogikorako eta zenbateraino ez. Nik uste dut, hiru eremu horietan, autonomiaren kasuan, koska bat gora igotzen garela. Ze orain arte hiru hizkuntza eredu zeuden adibidez. Orain egongo da printzipioz bakarra. Eta hiru eredu ukitzea ja segregatzailea da. Eta bakigu A ereduan ikasten duten ikasleen tipologia zein dan, ez? Eta ezinbestekoa da bai hizkuntzaren ikuspegitik eta segregazioa gainditzeko ikuspegitik akordio hori ezinbestekoa zan. Ordan hizkuntza eredu bakarra edukiko dugu. Hizkuntza eredu hori euskaran ardaztua egongo da. Euskara izango da evidentemente hizkuntza nagusia. Denok nahi genuen murgiltze eredua. Osea, murgiltze eredua izatea, murgiltze eredu orokortu bat izatea eta hori testuan agertzea. Testuan agertuko balitz murgiltze eredu orokortu hori, ez duke iraungo aste bete testu legal bezala. Osea, ba, 50 urtetan Katalunian murgiltze eredua ematen aritu direnean Espainiako tribunalek azkenengo hilabeteetan bertan bera bota dute. Orain ez denez entzuten egongo inor, madre, tribunaletako inor, gure jokaldia, eskerrartzen jokaldia da, murgiltze eredua esan gabe, murgiltze eredua orokortzeko tresna bat martxan jarri dugu. Eta da, B2 maila lortzea. Irakasle garenok, hezkuntza ari garenok, gure ikaslek badakite B2 maila lortzeko, kasuen 1985ean gutxienez, 1989ean, ezinbestekoa dela murgiltze eredua ezartzea. Hori badakigu. Ezin izan dugu testuan jaso murgiltze eredua behar dela, ja, baina B2-ra iristeko murgiltze eredu bat ezinbestekoa. Horregatik, PSOE azkenengo momentura arte saiatu da hori bertan bera geratzen, usten. PSOE azkenean sartu da bere iritziaren kontra, legean hizkuntzaren gaiagatik berriz. 100 urte geroago nahi baldin badaz. Berriz, hori xerra marroren. Kuriosoa da ez, zenbat arazo dauden ez, eta zenbat kalapita sortzen diren hezkuntzaren inguruan, eta nola ondar minutuko arratsalde horretan bukaerara arte herrian egon den korapiloa euskararena izan denez. Berriz ere ez ba zenbait zuri oraindik gauniz kostatzen zaiolako ez bere begirada kolonial horren ondorioz ez. Eta nire bat ados nago kontseiluak esaten duenean, bueno, bebiarena ondoago baino zehaztu behar da gehiago. Edo, evidentemente, gehiago zehaztu behar da, eta akordiotik legera, hor, kriston borroka egin behar dugu, denok lortzeko oso argi gelditzea, zer esan nahi duen euskara lehentasun eta ardatz duen sistema batek. Baina, nik uste dut, hor jokaldia ondo plantatu dugula, eta honek ondoriak izango ditu, PSOEk eta PP eta Vox kanpoan gelditu dena, badakigu euskatela beren zumosoleko lehengusuak eta aktibatuko dituzte zoritxarrez beren zumosoleko
ze horrek, ez? Bueno, nik ustot, dana dala, testuaz asko hitz egiten da, eta nik ustot, baldintza testuak, ba, euskala bere punto fuerteak eta bere punto ahulak. Evidentemente, gaur egunekoa baina asko sobea da. Azteko gaur eguneko realitate diferentei erantzuten dielako. Laro, eta mairuko legeak etzen erantzuten. Ez segregazioei, ez hizkuntzaren garai hartako erantzun bazan, guretzako txarra, bueno, gaur, hezkuntzak gaur eguneko arazo erantzuten dira, Save the Children-ek hasieran esan dute, Save the Children-ek berak baloratu du imposible izango litzatekeela orain dela 3-4 urte horrelako hezkuntza akordio bat, ez? Bueno, hori ondo, baina nik uste dut bereziki importantea dala eta nire ustez aukerak ematen ditu hezkuntza akordio honek garatu behar da, hezkuntza akordio honetan prozesu sozial bat aktibatu behar da legea, datorren udaberrian legea onartu baino lehen, prozesu sozial hori alik eta parte hartzaileena izan behar da. Eta, bueno, nik uste dut bereziki ekartzen duena da aukera bat baldintza subjetibotan. 1983ak apurtu zituen zubi horiek guztiak eraiki behar dira eta josi behar dira. Nik kezkaz ikusten dut batzutan, batzuk jarraitzen dutela 1983an bezala trintxera berdinetan. Ez da trintxeren garaia. Ez da elkarri mokoka ibiltzeko garaian. Gure ustez, honek, akordiotik legerako transizio honetan, aukera badago kanpamentu basea eraikitzeko, eta urrengo estadiora, hau da, izkorrira, edo iruerregen maiara, bigarren kanpamentua eraikitzen hasi behar gara, ja. Eta bigarren kanpamentu hori ezkerra bertzalearentzat garbi dago konfluentziaren izan behar da, baina konfluentzia prestatu behar da. Oso zaila da A ereduko ikastetxe publiko bat eta D ereduko ikastola bat elkartzea, konfluitzea. Ja, baina orain, ja sistemaren parte txapel bat komuna jarri dugu, oinarri komun bat jarriko dio hezkuntza akordioak eta konfluentziarako asko zerrezagoa da eredu antzekoa duten bi ikastetxe elkartzea. Eta nik uste dut, edo segregazioari aurre egiten dioten honek daukana da, ikastetxeak behartuta egongo dira anitzagoak izatera, guztiak. Legea betetzen baldin bada. Nik ez dut uste bermea dagoenik testuan berri izaten dut, ez? Da, hezkuntza komunitatean dago, ikastetxen borondatean eta indarrean dago, egiten dugun presio sozialean dago, baino guia urrengo kanpamendua prestatzen hasi behar gara, ez? Eta urrengo kanpamenduan eruztez, baldintza subjetibak ere sortu behar dira. Objetibak daude, euskalduna den ikastetxe bat, euskalduna den ikastetxe batekin elkartzeko, anitzaen ikastetxe bat, anitzaen ikastetxe batekin zehatzeko, eta gure plantean duen, ezkerra bertzalearenean, seguramente PNV-renean, hezkuntza akordioa eta hezkuntza legea da azkenengo estadioa. Guretzako da, bidean geltoki bat, importante bat, baina urrengoa, ja urrengoa eraikitzen joan behar gara. Eta ustot, baldintza objektiboak bezain importantea, hizkuntza, aniztasuna, eraldaketa pedagogikoa, hori bezain importantea dela hezkuntza komunitatea josten hastea, gure artean. Zubiak eraikitzen eta ez apurtzen, trintxerak kentzen eta elkarrekin eraikitzen joatea. Ze garrantzitsua ez, orain errantzun hori ez, guretako ez da azkeneko geltoki hau eraz biztan dena. Baina tresna bat izan daiteke, ez aurrera egiteko, eta nik haunitzetan aipatu izan dut, bueno, 1983koak oihartzuna izan du iparraldean eta Nafarroan ere bai, eta ez da posible, ez da posible. Bueno, azteko lege berri baten beharra, hortik ez, tresna bat ematen digulakoz. Orain arte badugu, ia 40 urte dauzkan, bueno, 40 edo 30 urte dauzkan lege bat, oraindik ere, erraten dut, pentsa 30 urteetan zema lege eman diren, eta zeinekin akordatzen garen herri honetan, ez? Ze gaizki egina behar zuen egon, oraindik ere, 30 urte eta gero, oraindik ere, olako, ez, sortu dituenean, olako zauriak eta minak, eta ezin sendatuz edo gaindituz, ez? Beraz, behar da, osea, aukera bat ez da bere hortan segitzea. Bertze 30 urtez, bertze 80 urtez, beldurrez, ez, pereza ematen digulakoz berriz horrez, zauri horretan behatza sartzea. Biztan da ez, beraz, tresna bat eskaintzen digu. Eta erraten nuena, 1983koak, ondorioak, ez, zeharkakoak izan dituen bezala, ez, bertze iparraldean eta Nafarroan, honek nire esperantza da ere izan ditzazkela, ez. Izan ditzazkela batez ere,
aukera zabaltzen duelako zerraten dugu. Ez da trintxeren garaian, ez da nik uste trintxera hoien garaia. Beti erraten du nik, hezkuntzan beti segitu beharko dugu tenkatzen. Baina kontuan izan da, sokatira partida hori ez dudala egiten pareko ezigunearen kontra, ez? Baizik eta kapitalismoaren, patriarkatuaren, estatu frantziaren eta espainolaren kontra izatekotan edo beraien hizkuntza sistemen kontra. Beraz, tenkatzeko eta batasun berri horiek edo aliantza berri horiek sortzeko aukerak ematen dizkigu. Eta noizbait aipatu izan dugunez, zein beharrezkoa litzateken hezkuntzan eta lege honek nik uste bide ematen duen horretarako, inbatean, legea, oraindik ez da lege bat biztan dena, eta hor legeruntzako bidean hauniz hori egin beharko da oraindik ere biztan dena komunitatetik. Baina erraten duen, sortzeko aliantza horiek, beraz, nazio mailako egiturak sortzeko hezkuntzaren bueltakoak, ez? Badakigu UEMA zer den edo Udalbiltza zer den adibidez, ez? Euskalgintzatik edo bueno, ba ez dakit, munizipalismotik edo bertze esparru batzuetatik eta sekulako premia dugu horrena. Sekulako premia, ez? Gure marko autonomiko eta estatal horiek gaindituko dituen, ez? Eta ez, herritik berriz azpitik gora, nahi baldin bada, eraikitako egitura bat, nazio mailakoa, hezkuntzaren bueltakoa. Eta horretarako nik uste dut, lege honek zirrikitu batzuk zabaltzen dituela, ez? Gainditzen, bueno, zenbait gauza gainditzen diren enean, eta udalei bertze protagonismo bat ematen dien enean, eta bar, eta aliantzak behar ditugu. Aipatu ditugun gauza guzi horiek hor daudelako, zerronka guzi horiek ez euskararena, euskal kulturaren transmisioarena, baina baita pedagogia feministak egin nahi duten ikastetxena, eta orain arte uste dut bat ere aipatu ez dugun bertze gai bat, eta da larrialdi klimatikoari eta horri guziari ez gaitasuneko sozialak eta biofilikoak eta lantzeko eta kezka hori ez bere gain hartuko duten eziguneen sare bat behar dugu, kezka guzi horien ezigune bat, edo ez edo leno aipatu ditugun teknologia ez aske hoien aldeko apostua egiten dutenena eta behar ditugu aliantzak hor behar ditugu babesak eta bueno indarrak eta usnarketak konpartituak eta planteamendu kolaboratibo guzti horiek beraz bai eta tarte hori ez oraindik EAen gaurtik eta legera arte gelditzen den ez testu artikulatu hori eman arte gelditzen den bide horretan hausnarketa horietan sakondu beharko genuke edo horietako batzuk abiatu beharko genituzke, badibidez ez hori ez, nazio mailako hezkuntza egitura batena edo sare batena edo bai. Adibidez ez. Ikastolek badute egitura bat nazio mailakoa dena, baina ez sare ez gaindiko egitura bat beharko genukela uste dut. Eta hor, eta bueno, bertze mila gauzatan sakondu beharko dugu oraindik ere haunitz. Eta lege artikulatu horrek, eta gero, azkeneko gauza, ematen digu tresna bat, ez, lege izate hutsak exigitzeko. Laurogeita hamairukoa denek bazekiten ja gauza ez dakit zaharkitu, frakasatu bat zela, eta hor zegoen nonbait. Ez, baina horrek, honek ematen dizkigu tresnak exigitzeko, ez aizu. Segregazioarekin hau, eta euskararekin bebia, eta honekin hau, eta honekin hau, eta finantziazioa, honek ez ditu baldintzak betetzen. Eta honek ez dakiz zer. Eta tresna hori behar dugu, eta bueno, abia puntu bada, zentzu horretan ere. Nik, euskarako irakasle izan da, eta literatura maite duten ez, batzutan metaforetan pentsatzot ez. Eta itzeiten, askotan itzein izan dugu, usto, gure artean ere bai, gaur eguneko hezkuntza sistemaren botilak zuloa zeukala ez. Dai. Eta ja, ura galtzen ari zala ez. Osea, botila betetzen dira, bueno, nik ustot, hezkuntza akordio tal, lege posible honekin zuloa bera tapatzen degula. Baino zulo horri gainetik ura edo bueno ardoa bota behar saiola, ez? Hori elikatu behar da euskararekin, euskal kulturarekin, aniztasunarekin, feminismoarekin, pedagogia askatzaileekin, kritikoekin eta hori ur hori botila hori betetzeko hezkuntza mugimendu indartsua behar da eta gehiago esango nuke, hau EAeko botila bat da. Baina botila horrek nik uste dut baso komunikanteak behar dituela bai Nafarroarekin, bai Ipar Euskal Herriarekin, eta baso komunikante horiek aldebikoak izan behar dira. Nik uste dut EAen
nahiko paralizatu egondala hezkuntza urte askotan, egonga kezkatuta, egonga incluso igual bueno, proposamenak egiten, baino nik mugimendu gehiago ikusi dut Nafarroan eta mugimendu gehiago Ipar Euskal Herrian azkenengo hilabete eta urteetan oso evidentea izan da mugimendu hori, ez? Eta ustot zu Nafarra izanik Amaiurren Amaiurko maistra izanik ere, bakit Ipar Euskal Herriarekin eta lotura handia euskazula eta ber nola ikusten dituzun pixkat ba, egoera eta baso komunikante horiek, ez? Guk begibistakoa herri ikuspegia behar dugula. Egia zuk esan dozuna, herri ikuspegi hori da glokala, mugimendu antiglobalizatzaileak esaten duen bezala, ikuspegi orokorra behar dugula, bai mundu mailakoa, bai Euskal Herrikoa, baina gero eragin behar dugula lokaletik ere, ez, herrietatik, eskoletatik, eta Euskal Herri osoan, ez, eta pixkat, nola ikusten dituzun, pixka bat, baso komunikante horiek, eta pixkat. Bai, iduritzen zait, aldike, egoera gordinagoa denean agerikoagoa zegula eta praktikara erresagora ematen dugula norberaren lubakitik ateratzeko behar hori, ez? Osea, erre nahi dut, hain gordina da, hain eskubide urrak eta sakona gertatzen direnean, baitzaizu aliantza egitea bertzeri gelditzen zer indar pixka bat lortuko baduzu. Toren aipatu dituzu, Iparraldea eta Nafarroa eredu, euskararen gaian adibidez. Molak legearen ondorio guzti horiek, bueno, Molak legea berriz ona zena, konstituzionalak ebatxitako guztiaren ondorio guzti horiek lortu dute edo sortarazi dutena izan da, sare publikoan, badakigu ez dela murgiltze eredu bat osotara, ez dela sikera de eredu bat, baizik eta erditxu izaten da frantsesez eta euskaraz, sare publikoa hori baden tokietan, bertzenaz ama eskolatan esperientzia piloto gizara edo bai baziren murgiltze batzuk, sare publikoko bueno, eredu eleanitz edo bueno, bi hizkuntzatako eredu hoietako jendea eta zehazkako jendea elkarrekin atera direla horren aurka protesta egitera. Eta atzo bertan egon nintzelako Zibantiko Peiekin, Lizeoko, Etxepare Lizeoko zuzendariarekin adibidez, eta arek erraten zuen, inondik ere, burutik ere etzaiela pase egiten ikastetxe horiek, sare publikoko ikastetxe horiek kompetentzia gizara ikustea, baizik eta aldrebez. Beraiez zer gehiago nahiko luketen ez, Korsikan, Bretainan, Euskal Herrian, Katalunian, eta bueno, Frantziako nazio, estatuko nazio guzi horietan, haien hizkuntzatan egin alizatea, eta gainera ematen zituen datu batzuk, ez? Eta nola esponentzialki handitzen ari den zehazka, ez? Eta zehazka hizkuntza da eredu bat, baino zerbait gehiago dela leno aipatu ditudan balore guzti horiek eta bar. Eta bueno, hori zer gehiago nahiko luketen de eredu horiek ikastetxe guztietara zabaltzea baino, ez? Eta Nafarroan, bueno, antzeko adibidea kontatu nionik. Aurtengo eta iazko matrikulazio kanpainatan kanpaina herritarra, ez instituzionala ze ez dago, batera egin dute niek, direla Nafarroko ikastolen elkarteak, eta sortzeneko jendeak, ez? Sare publikako sortzen elkarte hori, eta ni eta elkarrekin egin dute, lehentasun euskara delakoz, eta aipatzen nion atzo ere Ibanei, ez? Zehazkakoari, aipatzen nion, biztan da gu ez ginela sortu, gure eziguneak potolotzeko, baizik eta herria euskalduntzeko. Horrek erran nahi duen guztiarekin 21. mendean, edo 2022an herria euskalduntzea, ez noa begirada esentzialista horietara, euskalduntzea zentzu zabalenean, aniztasunarenean, feminismoarenean, justizia sozialarenean, ekologiarenean, eta bar, ez? Buru jabetza eta soberania txiki guzti horiekin elikatuko den euskal herri hori, ez? Eta hori da. Zingo, pixka bukatzen hasi. Bai, igual, bai, badirudia. Jendea aspertu baino lehenago. Ez, ba, ez da gindi behintzat, azkenengo ideia eta mesu honekin gelditzen ari, ez? Uztot, ikasleetan, aurretan, belaunaldi berrietan, jarri behar degula begirada. Elkarlana, kooperazioa, batasuna, herri ikuspegia, hori da irabazi erten behar dana. Nik ustot estadio berri bat, esaten genuen, kanpamento base berri bat eraikitzen ari garela,
Eta ikusto badagola, ez? Ikasle greba, atzo bertan ikusten ikasle greba bat, ikasle mugimendu ikasle mugimendua martxan dago, gogoak ere eta indarrak ere ikusten dira eremu diferentetan, badatoz korrika ja bihar bertan estrenatuko dena, herri urrats, eskola publikoan jaia eta nikusto badala pixka bat roio onaren txanpa hartzeko. Aukeren txanpa hartzeko eta elkarrekin eta elkartzen gaituen horretatik aurrera iteko. Ze parean ere aurkituko ditugu oztopo handiak eta erronka berriak. Ordan ni bintzat emezu horrekin. Hori da, hezkuntza plazara ez, noizbait erran genuen plaza denbora luzez utzi dugula. Eta hezkuntza plazara ateratzeko ordua hezkuntza zentzu zabalenean ikasleak aipatu dituzu, gutxi aipatu ditugu gaur, baina ez subjektu politikoaren garrantzitsu hori ere bai, ez? Eta hori da, mezu berdina, bai, plazara ateratzeko eta eraikitzeko garaia direla.